gure egoeran hobeto jarri halko zarete. Gero baita ere, ekarri ditut bastoi batzuk. Ai, Dios! Ua, txabal. Ai, eneke angustia. Ze, joango gara lodio ezagutzera. Akao, ba? Bai, guaz, Vale, jarrektu behar duzen nire botza. Vale? Bai. Venga, ba, goaz. Venga. Baina nora goaz. Ondo? Tio, no que siento ta güey, Bai. A ver, urrundu intzari, ezta? Etorri ona, Janire. Baina nora. Ai, bueno, hemen zauzo. Ni nau, bai, ni nau. Vale, basuri Lasai. ikutute igual, hobet. Ondo zoazte, Gorka? Ondo? Bai, bizka eta gobisa eta baina ondo. Nideko eta agobio bat, angustia bat. Egin dugu zen 5 metruek izen da horroroso. Ez dut gure beste pauso bat aurrera emon, ez que enaz kapaz ikusten. Janire badau superhisteriko eta ez gara hasi momentuz. Venga, ba! Eta jominaz joten horma denpora gut. Hemen zer dau bat. Hemen hueko bat da, Bai, pasau, jarraitu horrera. Bai. Baina Atire. goizen esteko goezer, ez da? Ez dut uste. Kemoten dau amen, joan binazela. Ez kemoten dau arku amen dauala, denpora guztizan. Ez, horma. Bakarrik dago horma. Vale, perfecto. Orain hemendik aurrera ez dago hormarik. Eta aurkituko gara tabernako terraza batekin. Entzutan duzu? Bai. Hor dago ja aurki bat. Jo, ba, ontxart ez dut pentsa, baina egixera, terrazak eta kriston oztopurile. Jarraitu behar duzu nire zarata. Bai? Eta jitziko ditugu eskailerak, bale? Ostia! Vale. Lehen da nerviosa, ba, honeskiarekin, bueno. Xango da, zirku. Zu jarri behar duzu bastoian holan. Justo bordean, jaisten duzu eta ja, jaisterakoan, usten duzu bastoia holan. Listo. Eta jaitzi. Ostia, tio. Banago lurran. Aia? Banago behan, bai. Lehenko euskaloi ondo, baina biharnetik aurrera ez dut baja ondo batipez. Bastante apuro pasatu. Ui, baina... Oinez modun, bastoi. Ai, Dios mío. Eta jaztekot... Ai, ama! Ai! Bai, ni behixi jauzin duzu, Ba, jazta! Pentsatzen nun Janire jauziko zela eta beldurra pasetu izan dut. Eskubitan justo Gorka Janire, Bai? badago areategia. Haude ez da inungo bati. Haude ez da ize asentzore. Ni flipaten, zer daki, dana buruz daki, o... Jarraitu aurrera. Eta ikusiko duzu botodun bat, bale, hori esaten duzuna da, ia dago dela ja pasatzeko, bale, zebrabidean. Bale. Orduan, nik mando negaz, eman diot, bigarren botoiari, eta entzun duzu pipi. Eta berri jartzen denean, berriro, soinua egingo dugu gu pasatzeko. Gauza da, askotan gertatzen dela ez doala, eta gaur ez da joan. Orduan, jendearen laguntza eskatu izan behar dugu. Inoiz lagundu duzu, ikusmen urritasuna duen pertsona bat kaleko oztoporen bat saiesten? Perdona, ¿me puedes avisar cuando esté en verde, por favor? Sí. Vale, gracias. Vale, eskerrik asko, aurrerantz. Aurrerantz, vale, mi esker. Baina aurrera tan horut. Bai, jarraitu nia hotza. Baina eske hemen zer dau. Segi, tú no pienses, segi. Ez gelditu, jarraitu. Baina zelan jarraituko, madre de Dios. Jarraitu, Janire. Ai. Janire, ni heldu naiz. Banago, Janire. Ni be bai. Baina mantzuten duaz kamioiek eta gauzak, tio. Janire, hori dira alkantarillak, karreterako alkantarillak. Ai, ama, entzuten dut izan asko. Igo gara. Baina gora. Segi, corazón, listo, ya estás. Semaforue pasau dut oso gaizki. Espadazu ikusten da, paluakin da zentzazioa da kriston aldapia dauala. Gero, takoitxuekin. Ez to jakin, jauzi bioten, ero ez. Gero, no zelduko nazen da, barriro arrankau da ben, edo ez, kamioiak eta emoten dutzu bildur, nik paniko pasau dut badak. Ya está. Listo. Praktika ideala. Osa, itxu baten azalian ipintxeko, praktika ideala izan da hori. Begixak tapau, eserrez ikusi, hartu palua, eta venga, dale. Hostia, mareo, eta dana eminaz, tentzinuaz, tio, joder. Ai, ama. Egiten ari garen guzti hau gustatzen zait, zeren nire ustez kontzientzatzen du jende pila bat. Honek kriston meritu hauke, ze normale bizitzi gatxo gara, ez duna imagina, behixak bizitzi zer dan. Madre mia, que hostias. Jarraitu horma, bale? Bai. Oren igoko gara nire etzera,
Eta orduan horretarako kendu zarete antifasa. Por favor, sepakia. Boa, kendu antifasa eta por fin barriro ikusi, ja arnaz hartu dut. Abante. Vale. Ba, heldu gara nire etzera. Etzera altzen izenean, esaten dut, lasaitasunez hartzen dut, azkenean, etzera kontrolatzen dut dalako nahiko, ondo. Eta jasteko zer? Arropaketa zer Ba, aukeratzen orain goaz logelera eta erakutsiko dizuet. Vale. Ja nire eta beran modi, tio. Ni ez da, beti erropa gora, erropa bera. Bueno, Aizelako politxa, gasun logela, ezta? eta, bueno, hemen armarioa daukat. Hau adibidez. Badakidela laburra, Bai. udakoa da, eta badakidela la rosa izan. Eta zelan dakizu dala la rosa. Ditu dalako hiru Motz, vale. Orduan badakit bakoitza dela kolore batekoa. Nik ezer ikusi barik, eneuke jakin gaukeratzen. Urtengo nintzen piura batzukin, gemena paint. Hau beltza da, Ba bai. eta, bueno, Eta dakizu? ikusiko duzu takto desberdina dukala. Ke ba. Igual hemendikona, hemendikona igual, ke ba, ez begizek itxitxe badeko. Beran beixak eskuti. Eta hori ere flipanti. Zelan beixetatik ikusten duenak guk, berak eskukin ikusten dau. Eta askotan datorama nirekin logelara eta zatet hori honekin. Eta bakarrik basauz? Ateatzen izarrazki bat WhatsApp bitartez, eta bidaltzen diot amari eta amari. Alma, nua ondo, voy hecho un cuadro. Demostrazioen. Baina eta kamera? M-A-A-Y-T. Baina zazoz idazten? Bai. X-Y-U. Amatxu, mensaje. Amatxu mensaje, ja idatzi da hori dana? Ba, jartzen nahi zolan, begiratzen dut. Tomar foto o video, botón. Flipaten berak zelako harinetxuna den dana. Makillau egiten zara, Maialen? Zer? Makillau. Bai. Eta zelan, horraztuta makillau. Nik ikusi bari makillauta, makillau biharko nintzen, zango zan karnabala egunero. Brasil! A ber, orduan hori. A ber. Hartzen naiz begia. Espasa sartzen barrure, flipaban biot. Venga. Normalean, gero makillatu ostean, noa amaren gana, eta galdetzen diotea, Ondo zauzen edo zer. Baina oso ondo emonza, eta ez da ikutu ez dejan, ez azalian, ez da usartu begi barrure. Niri pintxez dazu. Beixak itxitxe. Hala, venga, matxi, makilla. Eta urten kalea. Ez da izelan urten gonea, baina... Carmen de Marina ero, hola gozio ze. Zelan moten zeizu izu kaldatzea. Niri ez dakite zerraitzen. Mistero. Ninaz, kalentari listo. Bueno, ba, berotuta, venga. guazu kaldetzera. Eta ze menuen biogu? Zeuk esposu etxen. Telepizza edo zuzero. Edo zu laguntzia, zu zerretaraten? Ez, ba, lasai. Arritxuten hau denpora hostizian. Zelan topetan dozen gauzak, emoten dau ikusitzen dagoela, zabaltzen dago kajo bat, hartzen dau direktamente, eta hoize, bideratzen dagoena, hoize eskure.